Esadazu zer den larriagoa, zu ematea. Aurrean Memaia, Anboto, Aluitz. Atzean, Abadinoko Gerediagako juntetxea. Oroimena, paisaia, hizkuntza eta bizitzeko molde baten ikur. Iraganetik, orainaldira. Xabier Altzibar ikerlariak Julene Azpeitia idazlearen inguruan egindako ikerketaren isla. Askatasun eguzkia baino beharrago, Julene Azpeitiaren biografia eta obra, liburu mardula. Bai, ja, 900 horri dira, eta, bueno, denetari dago, ezta? Azterketa, argazkiak, antologia bat, eta bar. Euskal Filologian doktore zara, Euskal Herriko Unibertsitateko irakasle, Xabier, euskaltzain urgazlea bebai, idazlea, batek bestira dakar? Idazlea baino gehiago zango nuke ikertzailea naizela, bai. Bueno, batez ere izan naizela eta oraindik ere jarraitzen dut. Bai. Oroimena, literatura, euskal kultura, baina oroimenarekin lotuta zure obra bebai. Alde batetik filologiako lanak egin ditut, batez ere autore zaharrak, bizkairazko autore zaharrak, gero euskal kazetaritzaren historiaz artikuluak idatzi ditut, baita fraseologiaz, hizkuntzari dagokion arlo bat, eta gero literaturaz ere, 19. eta 20. literaturaz, eta azken aldian hontan ari naiz memoria historikoaren eta demokratikoaren bidetik pizkundeko gerraurreko eta ondorengo idazle horien idazlanak aztertzen eta ezagutarazten. Hori guztia testuinguru konkretu baten jarri beharko delago, testuinguru konkretu baten, eta gertatu dana gertatuta, hor transmisio eten bat egonda. Euren horrei dagokienez? Bai, dudabarik, gerrak ekarri zuen, kulturaldetik genozidio bat ekarri zuen, eta hor, asko hil ziren edo erbesteratuak izan ziren, dena euskararekin lotutako dena debekatuta zegoen, eta apurka, zerrikituak bilatuz, joan izan behar zuten, lentxoa argitaratzen. Horregatik, Julenek ere, gerraurretik komunikabideetan prensa artikuluak eta idazten bazituen, gero ipuntxoak eta idatzi behar zituen, eta Fraiden argitaletxeetan eta publikatu. Eta esango dugu, hemen ariketa hori eta berreskuratze bikoitz hori, ez da? Alde batetik sasoiari dagokionez, eta emakumeen lanari dagokionez. Emakume horiek guztiz astuta eta egon dielako. Eta ez dira bat edo bi, gehiago dira. Askoz gehiago dira eta ugariak dira, batzuk idazleak eta idazleen artean ere batzuk gorauko mailakoak. Eta baterako hau, Julene edo Tene Mujika, baina emakumeen artean izan ziren, herrietako berri maileak ugari izan ziren, ugari. Eta baita ere hizlariak eta propagandistak, eta batez ere, esango nuke gainera, euskararen transmisioarekin lan egin zutenak. Transmisioan lan egin zutenak eta euskara zabaltzen eta lan egin zutenak. Eta gero, dudagabe, emakume abertzale batzako kideak eta 28.000 izan ziren, lan hori, euskararen transmisioa eta hori auspotu zuten eta bultzatu zuten. Baze ondo, horri guztiari buruz hitz egingo dugulako, liburuaren aitzakian, nor batuko zaigu, gero elkarrizketara? Jon Unanue da Manuel Larramendi Bazkunako sortzaile nagusia, hainbat urte lehendakaria izan dena eta momentu honetan zuzendaria.
Dudagabe, ausardia erakutsi zuten Julenek eta emakume idazlekideok luma erabiliz komunikabideen plazara ateratzeko, Ugaldek ongi dioenez. Naiz lehen idazle horiek gutxi izan, eta euskaraz Julene ia bakarra. Xabier saiakera bat eta Julene Azpeitiaren figura eta obra berreskuratzeko lan bat esku hartan daukaguna. Bai, saiakera baino behar bada ikerketa lana gehiago da. Saiatu naiz euskara ahalik eta ulerterra zenean idazten. Eta bai, bere biografia eta batez ere bere idazle lana, ezagutarazten, lehenengo aztertzen eta ezagutarazten saiatu naiz liburu honetan. Nor zen Julene Azpeitia, nondik hasiko gara? Bera maistra zen, bokazioz, eta, zenbe baten ama, eta gero, nabarmendu zen, pedagogo modura nabarmendu zen, eta ezaguna zen, berak Euskadi egunkarian atera zituen lanengatik, artikuluengatik, ezaguna zen, baina hori gerrak moztu zuen, eta gero, gerra ostean, lanik gabe gelditu, plaza kendu zioten, bide batez, nola ez, plaza kendu zioten, jazarria izan zen, berak ez zekien zergatik, eta bar, orduan erdi gordeka eta ebili zen, koinat baten etxean, eta zigortu egin zuten gainera Burgosera, Burgosko Erritxo bateko eskolan egon zen, 6 urte eta erdi, eta gero azken urteak Markina Semengo auzo batean, Azpiltza edo Urberuagan egin zituen azken urteak. Ibilbide horretan danan berak idazten? Jarraitzen du? Ahal zuenean, idatzi, ez dakit noiz, baina argitatu ahal zuenean baino ez. Ze gerra ostean, badakizue, pixkat kultura aldetik liberalizazio bat heldu zen arte ezin zen, orduan, ezin zen argitaratu inon. Eta, bera hasi zen idazten, Euskaltzaindiak deitu zuelako sariketa bat, ipuin sariketa bat. Eta Euskaltzaindiak deitu zen ipuin sariketa, liberalizazio politiko bat egon zela kulturan, liberalizazio politiko bat egon zen Espainiako erregimenean. Eta hor aurkeztu zuen, bigarren saria eman zioten, ipuin bilduma bat egin zuen, ipuinekoa, baina hori etzen argitaratu 71. urtera arte. Eta orduan, Karmeldarren Karmel aldizkarian, eta gero deitzen ziren sariketetan, zatabaterako Miarritzen, erbestean zegoen, hemengo entzat, erbestean zegoen, Miarritzeko kultura talde bat, euskal kultura talde bat, eta hor aurkeztu zituen beste bi ipuin, eta... Obra hori guztian ondau? Zurelako ikertzaile bat, bere figura ikertzen hasten zara eta bere obra liburuan jartzen diguzu. Zelako izen da zure ikertzaile lana, non bilatzen da, zema denpora, Xabier, honegaz liburu egaz? Biografiarako lehenengo jaso ditut, batez ere Arrien eta Granjak esandakoak, zeren eta Azpeitia hilda 8 urtera ateratzen liburu bat, Zumaiako liburuak atera zuen, Juleneri buruz liburu bat. Eta hori jasotzen dut, hori guztia jaso dut, eta gero, Azpeitiaren familia bilobak ezagutu ditut eta kontatu diatena jaso dut, eta gero, batez ere, idazlanak irakurri ditut arretaz, eta liburuan parterik nagusiena da idazlanen azterketa, baina baita ere bere hitzez, hau da, liburuaren erdia, Juleneren hitzekin betatzen dut. Eta, orduan, 3 urte eman ditut honetan, gutxi gora bera. Kaixo, nik gomendatzen dizuedan liburua da Berri Zentauro, Katixa Agirrerena.
lagun batek gomendatu zidan, orain dela gutxi, eta egia esan eskertzen diot, askotan esaten dudalako ez daukadala denborarik liburuak irakurtzeko eta ez daukadala, eta hasi nintzen irakurtzen eta benetan irentsi egin nuen liburua. Astebetean irakurri nuen eta gainera fikzio hori benetan errealitatea izan daitekeen fikzio horrek harrapatu ninduen eta aldi berean beldurra ere eman zidan, ez? Esaten dut, aiba, hau gerta litekeen zerbait da, ez? Eta nik uste hori izan zela berez harrapatu ninduena eta astebetean irakurri edo irakurtzera behartu ninduen gogo hori, ez? Hori izan zela. Bere sasoiko, bere garaiko idazle nabarmenetako bat dela iruditzen zaizu, baina esan duguna, nahiko lan, hor gerra bat dagoelako, frankismo gogor bat dagoelako, haustura bat dago eta euren lana desagerrarazi nahi da. Hori da. Nahiko lan horiek jasotzen, emakume egile izan da, segurazki, asko zailagoa guztia. Bai. Bera, gerra hurrean ospetsua zen, nahiko ospetsua zen. Artikulista gisa, euskotar rumien aldez eta hor gainera baita Txekoslovakiako emakumeen eredua berak buruan zeukan hori beti, nola lehen mundu gerran emakumeak behar izan zuten dana zarduratu, gizasemeak frontean zeudelako. Hori da, Euskadi egunkaria debekatua izan zen, noski, eta gainera bi ale bakarrik gelditu ziren, bata Salamankako artxiboan, frankismoaren artxiboan, eta bestea Bizkaiko diputazioan. Beste alerik inonetzen aurkitzen. Behar bada, arbesteratu batzuek edo hemen edo, baina etzen ikusgai eta ez konsultagai, inon. Eta orduan, hori egonez balitz bezala. Eta ordukoe gogoratzen zuten, Mitxelenak gogoratzen zuten, hau ezaguna izan zen gerra aurrean. Gerra ostean, ez zuten aipatzen kasik. Harik eta Mandriaren altzoan agertu zen arte 1971. Eta orduan, berriz ere, gerra eragindako haustua, etenaldi horren ondoren, hainbat urtetara berriz idatzi eta argitaratu ahal izan zuen Julenek, bai. Galdera potoluek izango dionek, baina, Xabier, zer zor diegu? Zer zor diegu belaunaldi hauetako, idazlei, zer zor diegu esate baterako Julen Azpeitia bezalako emakumei gaur egun? Bai, guk gure historia ezagutzea zor dugu. Eta guri transmititu zaiguna. Hizkuntza, naiz, arte edo beste edozein kultura agerpenetan, guk zor dugu ezagutzea ze hor badago, haustura bat edo eten bat dago, eta berriz ez badugu hori ezagutzen, benetan eskertxarrekoak izango ginateke. Eta guk ezagutu behar dugu eta transmititu gure ondorengoei Frankok suntxitu zuen, Frankok eta interfasistek eta eskuindar horiek suntxitu zuten hori guztia. Bat bakarra aukeratzea behar bada, zail xamarra bada, baina karreran gehien irakurrienetako bat Nietzsche izan zen, eta haren liburu bat edo testu labur bat aukeratu dut, laburra da baina oso mamitsua, egiaz eta gezurraz moraletik kanpoko zentzuan, jakinek euskaratuta du gainera, eta eragina edo inpaktu egin zidan irakurri nuenean, oso modu laburrean eta Nietzscheren kasuan ohikoa denez ia poetikoan hitz egiten duelako egiaz, gizakiak egiara hurbiltzeko duen joera horretaz, eta egiten du azterketa bat hizkuntzaren jatorriaz eta hitzen jatorriaz oso ederra eta interesgarria.
Bastante hipokriti izango litzakeen nire partetik liburu bat azpimarratzie, baino bat azpimarra horreko banu goiti bera, Ángel Martinen Por si las voces vuelven. Ze, aparte liburu hau idaztea motibau nindun liburue izati ez gain, bizi ikasgai asko daude barruen, nik uste. Orduan, azpimarra horreko dira. Bueno, hasi aurretik esan nahiko nuke lapurretaren kontrakoa naizela, baina, bueno, lapurtzen hasita esango nuke Marguerite Yourcenarren Adrianoren oroitzapenak. Egia esan da, Yourcenarren edozein liburu da ona, Alexis edo beste edozein, baina Adrianoren oroitzapenak liburua iruditzait maisu lana, eta, bueno, kasu honetan hobeto esan da maistra lana izango litzateke, eta izugarri gustatuko litzaidake haren buruan egotea 10 urtez lan hori idazten pasazuen denbora horretan, jakiteko Adrianok berak ze bizipen, ze oroitzapen eukizitun. Benetako sorlekua zera da. Pertsonak bere buruari lehenengo aldiz begirada argi eta sakon bat eskaini dion lekua. Lehen aberriak liburuak izan ditut. Jon Unanu egonbidatu dugu, Xabier. Bai, bera da liburuaren editorea. Eta berari eskerrak egin ahal izan dut lan hau, eta gero, diru laguntzatxo bat eman zidan Gipuzkoako Aldundiak, oso pozik nago laguntza honegatik bestela, ez nuen ez da aterako nolako libururi berba da, artikuluaren bat, baina. Urte asko, Jon, zeregin honetan sartuta zeude? Bai, ezinbeste horrela etorri zian gauzak. Hasieran asmo jakin batzuk zituen Xabierrek, 16 idazle Gipuzkoarren zantzuba ikertzekoa eta pixkat azaltzekoa, eta maiz gertatzen dana ikerketa munduan, hasi zan, eta azkenean, Julenek hartu zion eginkizun eta eginaldi osoa. Eta nik uste berak ere susteko hartu zula, ez alda Xabier horrela, eta hortan urte batzuk eman ditugu, bere gorabehera guztiekin. Biografia obra esan duguna, hemen argazki eder batzuk bebai, hau izan delako lana, pertsonala bebai, familiarekin hitz egin da, esan dirazu, baina, bilketa lan hori bebai, ze balio dauka honek danak? Guretzat dauka balio ikaragarria. Azteko Xabierrek egin duen lana, Xabierrek Julene Azpeitiaren biografia eta lanaldi osoa xe egin du, izango dira, biografia mailan oraindik gauzak lekukotasun nahikorik lortu ez dulako, baina bere idazlan guztiak, bere artikulu guztiak xe aztertu ditu, atzeko zaurrea ibili ditu dena aztertzen, eta liburu mardula den arren eta itxuraz astuna gertalitekeen arren nik esan behar dut erraz irakurtzen dela, eta azaltzen digula Julene Azpeitia bat orain arte ezagutzez genuena. Eta balioan jartzen duela Julene Azpeitia bera ekintzaile bezala, euskaltzale bezala eta emakume bezala. Ez dugu ahaztu behar, 20. mende 1906an hasiko zen idazten emakume hau, eta hil bezpera arte idazten, 70 piko urtetikan gora idazten ibili izan, eta esan behar da, emakume izateagatik gukak garbi ikuste genduen, bere lanaldi guztia, bere lan guztia, bere balioa bigarren mailak batean gelditu zala, garaiaitan hala hartzen zalako, kasi exotismo bat zan emakumeak euskalgintzan edo euskararen munduan lanean ikustea. Garbi ulertzeko, Julene Azpeitia gaur biziko balitz, izango litzateke ziurrenik euskal literaturan, lan askozaz gehiago landuko zukeen euskal literaturan, eta izango litzateke lehen mailako idazlean. Titulue hartuzu aipu batetik. Bai, berak esaten du, aberritasunarentzat, hau da, nazionalitatearentzat, euskara dugu, askatasun eguzkia baino beharragoa. Eta beste behin esaten du, askatasunak baino gehiago balio duen gure hizkuntza galduko ote dugu, ze eskertxarrekoak eta ze gaiztoak izango ginateke. Eta orduan, hori da
hiperbole bat, exagerazio bat da. Ze euskara ez doa askatasunaren kontra, alderantziz, berak esaten zuen, aberriaren askatasunerako tresna bat zela euskara. Eta nire ustez, hiperbole moduko, exagerazio moduko esaldi honekin esan nahi duena da, euskara gabe ez dagoela aberririk. Eta zergatik esaten du hori, eta noiz esaten du hori esaten du 1924an. Espainian, Errepublikan, gobernu eskuindar bat nagusitzen dela erik. Euskararen eriotzaz hitz egiten hasten dira intelektual batzuk, Altuve eta beste batzuk hasten dira. Eta orduan horrek sortzen du beldurrikara izugarria, euskara hilko ote da. Eta hain zuzen ere abertzaletasuna, hau da, erakunde politikoak eta gero eta indartuago daudenean, baina euskara aldi berean gero eta beherago herri eta euskaldun herri eta hirietatik baztertzen eta ari da. Oso handi ematen du, oso poetiko edabe bai, eta sentsazio hori, Jon, historia errepikatzen ari garela, besteak beste, hor sekulako eten bat egondalako transmisioari dago kionez, ez da? Dudipe. Julen eta bere garaiko emakumeak eta bidegilek, oroar, badira belaunaldi eta gara historiko, hain gogor hoien arteko katebegia, ez da? Nik uste dut, Xabier, izenburu honek laburbiltzen duela bere jarrera, eta jarrera oso ausarta da. Garai hartan ja esatea. Guk txikia ginala, guk eskolan, ikastolan abesten gendun. Askatasun eguzkia basotik irten da, hori zen guretzako pixka bat, horixe ikastolan leloa, ez da? Eta beak dagoeneko pizkunde garai hartan, errepublika garai hartan, esaten du. Ez, askatasun eguzki hori, politikan gazteleraz hain edatzen ari zan askatasun eguzki hori, euskeraz ezpada ez dugu behar. Askozaz ere garrantzia handiagokoa da, askatasun eguzkia bea baino euskara. Eta nik uste horrek laburbiltzen dula, ez, Xabier? Bai, berak behadar larri bat egin zuen hor. Kontuz, abertzaletasun gora eta euskara behera, kontuan euki euskara dela, abertzaletasunaren nazionalitatearen oinarria dela. Eta hori galtzen badugu, akabo aberria, akabo Euskadi, akabo Euskal Herria. Ez dugu hori nahi. Eta gero paradoxa bat dago hemen. Pizkundeaz hitz egiten dugu eta aldi berean euskararen heriotzaz. Osa, nola liteke hori? Piztu eta hil. Orduan, hor nabari da zer bat dagoela. Zalantza handi bat dagoela. Aitzolentzat, berarentzat ere, eta hori izan zen ideologo nagusia, pizkundearen nagusia, euskal kulturan eta bar, eta literaturarekin zer ikusia duenean eta bar, esaten zuen ahula zela euskal pizkunde hori, ahula zela. Momento honetan, Los perros de la guerra. Muy bien. Acoso psikologiko. Vuelta al país del kanona. Liburu, Paulan Bidaiako liburuak asko ustetan jatzela, eta horregaitik nahi liburu hori lehetzen, irakurtzen. Bueno, gehienetan ere Andriek erosten doztez, bai, liburuak. Edo ostien mailegatu edo, segun. Erosin naben, hau. Zentzon naben, momentu honetan aixe lehi duin nabela, eta hemen liburutek izan ezauen, da aixe hartu naben, ostien liburutegitik hartzen duaz, mailegutik. Erosi. Ez, liburutegian hartzen duaz, normalien. Ez dutez erosten dekotez pilu bat etxien, eta orduen ja liburutegian hartzen duaz. Eta ez dekot ibuka, osak, nik liburu. Ez da makina bat, pila bat pentseto dugu zela, ez da ezin bat dauzen hola zehazki ez dakit. Pila bat, baina irakurrik ezain beste. Egunetik gora. 50, ez dakit, pilo bat apal dauz beteta niriek eta zenbienak. Ondino liburua, baina, bueno, hau liburua onartzen duaz, segun. Liburuen arabera. Nire liburua. Ni lehengo erakunaz. Nire ordenadorak eta horrek ez duaz, ondo da minetan. Liburua, normali nire akorri txikitu. Ez, liburua. Nire guztetan liburu fizikoa. Ez dakit utxuten hauelako.
Eta gero liburua da gauza bat erun zinkena da edozein lekuta, bueno, dilue bai, baina azken nik adibidez kaskuekin eta teknologiakin asko pontzen ondo. Bai e-booka, bai tabletak eta gauzok nire etzako esti. Nire nahi dut liburua, fizikoa. 100 urte, geroago hementxe gauz, horri buruz berbetan, eta lanien oinarri berdinekin, gaur egungo begiekin eta garaikide, Jon esan duguna, bai herrian, Andoainen basabiltzate, herri aldizkariarekin eta edabideekin, aiurrirekin esate baterako, kazetaritza, izango du Julenek bere biografian bebai, nazio ikuspegi batetik literatura Eundamaik Akademia eta bar, zer eskuartean Jon eta Augustia, esan duguna, zertarako? Zertarako, jarraitzeko Julene Azpeitiak eta bere garaikideek, emakumezkoak eta gizasemek eta aurreko bidegile eta euskaltzale guztiek Larramendiren garaitik hasita, ezen Larramendi baita, Larramendi Andoaindarra, Larramendi Hernaniarra, Larramendi Bilbotarra, askotan aipatze ez dana, izan genuen euskalgintzaren sortzailea, eta jarraitzeko arek hasitako bidea. Eta hortarako behar ditugu, atzera begira jartzen geanean behar ditugu referente historikoak. Larramendi bera dugu referente nagusia, baina 20. mendean referente hauek, eredu historiko hauek berreskuratu behar ditugu. Eta hor, injustizia bada, hor gelditu dan hainbat bidegile, hainbat euskaltzale, baina bereziki hainbat emakume atzean gelditu izan. Eta referente horiek garbi ikusi behar ditugu eta ezagutu behar ditugu aurrera egin ahal izateko. Eta hori da Juleneren kasua, eta ondoren, Xabier etorriko diran beste batzuen kasua, Tene Mujika ere hor dugu, Elbira Zipitria, orain bere dokumentala mustu zuten oain dela gutxi, eta hor puri-purian dago. Horren gainean, nik uste Xabierrek badula ikertzen jarraitzeko asmoa, eta gaur egun euskalgintzan gabiltzan ontzako eredu hauek jakitea egin dugun bidean, ze arazo izan diran, ze joan etorri, hemen ikusten dugu, askatasun eguzkiaren diskurso hau zaharra da, beti izan da kezka nagusi euskararen erabilera, beti izan da euskararen biologia masa, biomasa hori txikitzen ari da eta hunditzen aldi berean. Oso paradogikoa, Xabierrek esan duen bezala, eta kontraesanez betetako bidea da, baina horri eutsi behar zaio iragana ezagutuz. Kontraesan bat esate baterako, orduan eta orain gertatzen dena. Julenek badaki, herri askotan abertzaletasuna nagusi agintariak eta abertzaleak dira. Baina, hain zuzen ere, euskararen prestigioa gero eta beherago. Euskara gizartean gutxietxia zen. Orduan, euskaldunen artean ere. Eta gaur egun, eta gero, euskaldun eskubideen kontrako jarrera eta asko zeuden. Eta gaur egun ere antzeko gauzak gertatzen da. Euskal Herrian, hegoaldeko Euskal Herrian behintzat, abertzaleak nagusi dira, ezta? Baina, gero, euskaldunen komunitatearen hizkuntza eskubideak ez dira zaintzen, ez dira errespetatzen, erasoak gertatzen dira. Ikusten ari gara, nola auzitegiek, nongo eta Euskadiko auzitegiek euskararen kontra jokatzen duten. Hori gertatzen zen orduan, eta gaur egun ere bai. Beste gauza bat, iparraldean euskarazko azterketak egiteko manifestazioak egiten ari dira. Hori, orduan, manifestaziorik ez zuten egiten, baina bai, kexatzen ziren Julen eta beste batzuk, nola, euskaraz ikasten zituzten Errepublika denboran, gauzak, eta baina gero, azterketak egiteko oztopoak baino ez zituzten jartzen, non eta Bizkaiko Aldundian. Bizkaiko Aldundiko ikuskatzaileek, inspektoreek eta bar, erdera gutxi dakite euskaldun umeek eta erdera. Gaur bezala, kurrikuluan bezala erdera, ondo ezagutzea eskatzen da batxilergoan, eta bar, euskara pixkatxu batekin nahikoa da.
hori orduan gertatzen zena gaur ere gertatzen da. Bakardadea, eriotza eta mina dira olerki bilduma honen gai nagusiak. Idazleak bere ikuspuntua eta interpretatzeko modua irudikatu nahi izan ditu hitzen eta galderen bidez. Zein izango da Juaristiren hausnarketa? Urdaibai itsasadarrean izango du presentzia misteriozko eleberri honek. Kazetari ezagun bat agertu da trenbidean lotuta. Gainera, gertakari osoa zuzenean grabatu omen dute. Zergatik zegoen trenbideari lotuta? Zein izan da ekintzaren burua? Etxerako bidean, Danielek Dogo izeneko frantses batekin egin du topo eta umeak ez direla txikiak diren bakarrak berretsi du. Protagonista eta zirkuan Label izena duen bizilagun berria ezagutzeko aukera izango dute Danielek eta irakurleak. Julene Azpeitiarentzat bokazioa oso garrantzitsua zen. Eta bera, maistra, pedagogoa, ama familiakoa eta idazlea izan zen. Berak, umei euskara maitarazten irakatsi zien. Baita, hezkuntza integrala eskaini. Adibidez, Euskal Herriaren nortasuna, gizalegezko jokaera, morala eta erlijioa, eta baita natura eta abereak errespetatzea. Berak, utzi dizkigu idazlan, batez ere ipuin eta kontakizun bikainak, antologikoak. Bere euskara gozoa eta jatorra zen. Sentiberatasun eta grazia handiz kontatzen zituen gauzak. Ederki baliatu zen elkarrizketa biziez, irakurlearekiko hizketa estiloaz, deskripzioaz eta erritmoaz. Niri biziki probetxugarria gertatu zait eta baita atsegingarria Azpeitia irakurtzea eta espero dut zuei ere hala gertatzea.